22 minutu falta dira goizeko 9etarako eta gaur gurekin faktorian gonbidatu dugu Unai Urruzuno, EH Bilduren bozeramalea. Urruzuno jauna, egunon, ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Epaitegietatik azken orduetan iritsi den albeste baten inguruan galdetu hasi nahi nuke, berriz ere hizkuntza eskubideak betetzea airean utzi duen sententzia bat, kasu honetan Gipuzkoako Aldundiaren baitako fundazio batean lan eskaintza publikoa egiterakoan 32 lanpostutan eskakizun bezala jarrizerako euskara jakite. Euskadiko Justizia Auzitegi Nagusiak emandu horren kontrako ebazpena. Ze iritzi horren inguruan eta ze irtenbide errepikatzen ari diren norabide hontako sententzien aurrean zuen ikuspuntutik? Bai, nik azpimarratuko nituzke bi kontu, horren gainean. Alde batetik da erakusgarri daukagune autogobernu mailarena. Alegia, ba, herritarron hizkuntza eskubideak herri honetan daude epaile batzuen erabakien peskizan. Eta horrek adierazten du, hori, nolako autogobernu maila daukagun, baina beste alde batetik uste dut, ba, gaudela ofentsiba politiko eta judizial oso baten aurrean oso larria dena. Ze, hau ez da sententzia bat, ez? Hau da, ba, bueno, neurri bat lagundu dezakena edo laguntzera datorrena etorkizunean ere, ba, bueno, herri oso baten hizkuntza eskubideak auzitan jartzera, ez? Eta uste dugu epaile horiek espreski ez direla ari herritarren eskubide berdintasuna iparrorratzat daukatelarik, baizik eta ari direla ideologia egiten, ideologia konkretu bat egiten, ez? Eta horrek, ba, bueno, horrek ematen dio larritasuna. Esaten da, ba, bueno, nolabait hizkuntzak ezin duela pertsonen aukera berdintasuna edo zapustu, baina uste dugu hemen badagoela errotikako beste kontu bat, ez? Egiturazkoa den beste kontu bat, eta da herri honetan askorek esan ohi dutenaren kontra ez gaudela gizarte elebidun batean, baizik eta bagaudela gizarte diglosiko batean, eta badaudela estamentu askoren aldetik nahi bat edo borondate bat diglosia horretan eragiteko eta egoera horretan mantentzeko, non euskera bigarren mailako hizkuntza baden eta euskal herritarrok zentzu horretan bigarren mailako herritar garen, ez? Eta errepikatzen ari diren norabide beretsuko sententzia hauen aurrean erakundei ze tarte geratzen zaie? Nik uste dut, egin behar dugun hausnarketa dela arnaz luzekoa, ez? Sententzia honek eragiten dio lan munduari, ez? Eta esan genezake lan mundua nola baitea saltzeko, ez? Izan daitekeela bigarren eskaloi bat, ez? Baina hemen badala matzagu 40 eta piku urte, autonomia eratu baten inguruan politika batzuk esartzen, eta nik uste dut, igual badela garaia ere, zentzu honetan, momentu honetan, parada bat egin, eta herri hausnarketa oso bat egitekoa, ez? Adibidez, momentu honetan, hezkuntza legea dago eztabaidagai. Hezkuntza legean esartzen diren hizkuntza irizpideek, adibidez, 82ko euskararen legea arras gainditzen dute. Nik uste dut, hori dela egin behar den eztabaida. Alegia, nola heltzen da momentu honetan pertsona bat lan munduan sartzeko adina daukanean euskera zipitzik jakin gabe. Ez? Orduan horrek eraman behar gaitu, ba, bueno, egiturazkoak diren beste hausnarketa batzuk egitera, ez? Hizkuntza legea aipatu dut, euskararen legea hor dago, EITB-ren sorrera legea zere hitz egin genezak, ez? EITB-ek momentu honetan hizkuntza irizpidei dagokionez jokatzen duen papera zere hitz egin genezake, eta nik uste dut hori guk geuk herri bezala hartu beharko genituzkeen erabakiak direla. Beste kontu bada gero eta aipatu dudan, ez? Dagoen ofentsiba euskararen kontrako ofentsiba politiko oso bat, ez? Eta horrek, ba, bueno, beste esparru batean, beste maila batzuetan lan egitera edo borroka egitera eraman beharko gintuzke, baina lehenik eta behin hartu ditzagun guk herri bezala hartu beharko genituzkeen
bueno, erabaki eta neurriak. Azken orduotan bestalde, espetxeetako eriotzak izpide ditugu, 24 orduko epean bi preso hil dira, bata Zaballako espetxean bestean Martutenen, Jaurlaritzatik diote, uniotan indarrean daudenak, suizidioaren aurka indarrean daudenak direla lehenagotik estatu mailan ezarritako protokoloak, baina protokolo horiek berri ikusten ari direla. Zuen ikuspuntutik nola heldu behar zaio arazo honi? Ba, ni uste dut, bueno, zer esan aurretik, osea, uste dugu hori tragedia bat dela, ez? Euskal espetxeetan eriotza bi egotea, Zaballak zoritxarrez aurretiaz ere erakutsi digu nahiko, ez, hilkortasun tasa handia duen espetxe bat dela, eta guk bai dei egiten diogu eta gure ekarpena egiteko prestere bagaude, ba bueno, halako kontuetan, ba bueno, hartu behar diren neurriak biderkatzeko asmo horretan eta guzti hori, baina badago nolabait inflexio puntu bat, ez? Uste dugu markatu beharko litzatekeela inflexio puntu bat noiz, ba eskumena gu geuk eskuratzen dugun unean, ez? Orain dela gutxi estatuko eskumena izan dena, ba EAEko eskumena izatera pasatzen da espetxeen gestioa, eta uste dugu horrek parada ezin hobea eskaintzen duela espetxe politika edo espetxe eredu oso batetaz osnorketa bat egiteko, eta espetxe eredua zertan oinarritu behar den, zertan ezaugarritu behar den hausnartzeko, eta horren arabera ba bueno, beste eredu batetara joateko, ez? Osea, justizia transizionala edo restauratiboa erdigunean jartzen duena, punitibismoa ba bizkanaka alden enean baztertu egin behar duena, alegia bagaudela, ba bueno, orain arte egon ez garen beste egoera batean, ez? Eta egoera hau probestu behar dugula, ba 2023ko edo 21. mendeko espetxe politika izan behar denaren norabidean urratzak ematen joateko. Jaurlaritzak egin zuzen justizia restauratiboaren bidetik hainbat eredu eta hainbat ekimen martxan jarri ditu. Norabide egokian iruditzen zaizu ari dela eskumena lortu ondorengo urratsak ematen? Bueno, guk ikusten dugu oraindik ere, ba bueno, EPEA bai izan daitekeela nahiko laburra edo, osea, halako ebaluazio bat egiteko, ez? Guk uste dugu, ba bueno, bai egon behar direla mai gainean benetako planak, benetako norabidea markatuko dutenak, eta ba bueno, oraindik uste dugu goiz dela, bueno, halako baiestapen bat egiteko. Martxoaren 8, jai egun bai ala ez? Ba, esan dezatela esan behar dutenak, alegia. Guk uste dugu eztabaida hau atera dela okurrentzia batetik. Eta egin duenak jakingo du zertarako egiten duen, behar bada, ba bueno, buru ateratzeko nolabaiteko beharra duen batetik. Ez da atera ba bueno, mugimendu feministaren hausnarketa batetatik, ez? Eta mugimendu feminista esaten dut, ba uste dudalako bera dela, ez? Halako proposamenak egiteko subjektu legitimatua edo, ez? Kasu honetan, beste nonbaitetik atera da eta ez diogu ikusten inolako abantailarik momentu honetan. Zergatik, ba batez ere mugimendu feministak azken urteetan martxoaren 8aren abaroan ba badaramalako dinamika bat, ez? Eta dinamika horrek ezaugarriren bat izan baldin badu izan da edukiz bete duela efemeride hori, ez? Eta batez ere ari dira zaintza publiko sistema komunitario baten inguruan edukiak esarri nahian edo agenda kokatu nahian, soldata arrakalaz eta bar, eduki konkretu batzu eta hitz egiten ari dira, eta halako iragarpenek egiten dutena da, lehenik eta behin, eduki guztiak nolabait, ez, eklipsatu, ez, eta orain guztiok izketan ari gara, ea jai izan behar den, edo ez den izan behar, ba, bueno, ba, behar bada, ba, izketa gaia edo edukia beste bat izan behar zenean, ez, hori lortu du Idoia Mendiak honekin. Orduan, uste dut gaur, legebiltzarrean,
Ez hitz egingo dela, ez justo martxoa 8 jai izan behar den edo ez, baizik eta nola egiten dugun kalendario bat, non efemeride feminista kokatzen dituena, bizka bat genealogia feminista lantzen joateko, eta guk uste dugu eztabaida hori bai izan daitekeela pertinentea, ez, baina uste dugu Idoia Mendia sartu dela eztabaida honetan, baldar. Aste honetan Eusko Jaurlaritzako hainbat goi kargudunoi enpresa pribatuetan lanean aritzeko emandako baimenen arira, zuek proposatu duzue batzorde etiko hori desegiteko eta horren ordez bestelako batzorde independente bat sortzeko. Kontrol hori zuen ikuspuntutik nola egin beharko litzateke? Nik esango dut kontu bat behar bada igual honekin ez daukana zerikusi zuzenik, baina hainbatean adierazten duena gertatzen ari denarekiko zerbait adierazgarria. Eta orain dela aste batzuk ezagutu genuen De Miguelen kontrako sententzia. De Miguel ustelkeria da, korrupzioa da. Hau ez da ustelkeria. Gauza bakoitza ebaluatu behar da dagokione parametroetan. Baina sententzia horren ostean Euskal Herria Bilduk legebiltzarrean planteatu zuenean ustelkeriaren kontrako bulego bat, EAJak eta PSek kontra bozkatu zuen, planteatzen ditugun halako ekimen guztien kontra bozkatu izan dute, baina arrazoia izan zen hemen badaudela bitarteko nahiko halako praktikak nolabait detektatzeko. Eta orain ikusi dugu, ez halakoa, baizik eta askoz detektatzeko errazagoa izan beharko litzateken kasu bat, ez dena detektatzen. Baina eske batzorde etikoak ez du ezer detektatu. 2014 urte horretan sortu zenetik, ez? Eta berriro diot, hau ez da korrupzioa. Baina hau bai izan daiteke lagunkeria, bezerokeria, ez, kasu bat, eta herri honetan halako kasuak oso hedatuak daude. Eta hau ere behar bada ilegala edo legezkanpoko ez izan arren, bada gure ustez praktika ez egoki bat. Eta hori berriro diot, oso hedatua dagoen praktika bada, batez ere gobernu honen baitan, ez? De Miguel aipatu dut, baina bueno, gero jakin izan dugu ere Jaurlaritzaren departamentu batzuetan agertzen direla esleipen pliego batzuetan enpresen izenak, orduan, gardentasuna espreski ez da gobernu honen ezaugarri bat edo ikur bat, ez? Orduan, gobernu bat, Jaurlaritza kasu honetan, ez baldin badagai, berekideak izan direnak, sektore publikutik pribatura pasatzen direneko, pasabide hori, kontrolatzeko eta detektatzeko, hori egiteko ere, gai ez baldin bada, hortik aratagoko kasuak, ikusten dugu hemen, badagoela nola baiteko, bueno, izugarrizko kondestendentzia bat, halako praktiketiko. Dola nahi ere, badagoela arriskurik alor pribatuan ari diren profesional prestigio dun eta kompetenteek sektore publikorako deia jasotzen dutenean, gero aurkitu ditzaketen oztopoen gatik urrats hori ez ematekoa? Bueno, baina hor badago, kode etiko bat, eta kode etiko horrek esaten duena da, lanpostu publiko, ardura publiko bat bete ondoren sektore pribatura pasatu behar zarenean, aurretiaz izandako kargu horrekiko, orain sektore pribatuan izan behar duzun harremana kontrolatzeko behar bada jartzen du epe bat, bi urte cooling period, deitzen zaio nolabait, ostasun, osketa fase bat, nolabaiteko neurria edo jartzera datorrena inolako biziorik edo ez edukitzeko aurretiaz izan duzun lanpostuarekin edo karguarekin. Horiek gaztertu egin behar dira eta horrek ez du esan nahi derrigorrez zaudenik behartuta bi urtetako epe hori mantentzera edo esartzera alegia, baldin eta nolako harremana izango duzun aurrerantzean, aurretiaz izan duzun horrekin alderatuz, ez? Kasu honetan zer gertatu da? Gertatu dena da, pertsona batek batzorde etikoari esaten diola pasatu nahi duela eta batzorde etikoak ez diola erantzunik ematen. Eta erantzunik ez da
egoenean nolabait ulertzen da ba pauso hori eman dezakela, baina kontua da igarobide hori gauzatu eta berehala hor badagoela kontratu bat, 6 milioitako kontratu bat enpresa berak, ba bueno, administrazio publikoarekin erdiesten duena, osea negoziatua eta publizitaterik gabekoa. Orduan hori hor dago. Ez dugu esango guk hori zer den, baina bai nahiko genuke horren inguruko azalpen sinesgarriak ematea, ez? Eta horretan ere uste dut ja tardatzen ari direla. Bi hilabete tardi inguru falta dira hauteskundetarako, udal eta foru hauteskundetarako, eta hauteskundeak hartu hartu ala EH Bilduren zerrendak osatzeko prozesuan zaudete, eta ozen entzuten ari garen azken egunotan da EAko sektore kritikoko ordezkariak zerrenda orotatik kanpo geratu direla. Kasu askotan orain arte zinegotzi eta parlamentari izan direnak ez dira zerrenda horietan gertzen. Zergatik gertatzen ari da hori? Zerrenda guztiak argitaratzen direnean edo ikusteko parada izango dugunean behar bada ikusiko dugu esan duzun hori kasu batzuetan ere ez dela ala izango, eh? Baina horren gainetik esan nahi nukeena da. Euskal Herria Bilduk esan bezala bere zerrendak egin ditu udal guztietarako, diputazioetarako eta Nafar Parlamenturako ere. Euskal Herria Bilduk zerrenda horien osaketa egin du Euskal Herria Bilduren barne araudi eta estatutuen arabera. Estatuto edo barne araudi horietan alderdiek badaukate nolabaiteko kuota bat edo bereien pertsonak kokatu ahal izateko, eta kokatu dituzte. Sortuk kokatu ditu bereak, Alternatibak kokatu ditu bereak, eta Eusko Alkartasuna kokatu ditu bereak. Eta horrela osatu dira Euskal Herria Bilduren zerrendak. Alegia, ez dela EH Bildu eta alderdi konkretu baten EAren kasu honetan arteko arazo bat, baizik eta nik uste dut gehiago dela EA barnean dagoen arazo bat. Honekin zer esan nahi dut EA barnean egon daitekeen arazoa, EA barnean konponbidea lortzen ez baldin badu, oso zaila edo ezinezkoa dela Euskal Herria Bilduren baitan aurkitzea konponbide hori. Baina EAren baitako eztabaida horrek edo iritzi diferentzia horiek EH Bilduren funtzionatzeko moduarekin ere badute zerikusia. Esate baterako pasaden astean dimisioak izan ziren Zarauzko udalbatzen, esate baterako bizinegotzik utzi dute euren eserlekoa, salatuz EAren ahotsa EH Bilduren baitan ez dela aintzat hartzen, eta alderdiaren ahots hori ez dela ez daukala biderik Sortuk ezarritako hildoa nagusitzen ari delako. Bai, baina, bueno, berriro dio, hori da, bueno, EAko zati batek, ez EAk, baizik eta EAko zati batek egiten duen interpretazioa. Alegia, beste sektore horrek egiten ez duena, ez? Beste sektore hori, ba, bueno, EH Bilduren baitan, beraiek esaten dutenez, ba, bueno, eroso daude, edo eta ados daude Euskal Herria Bilduk zentzu horretan hartu dituen erabakiekin, ez? Euskal Herria Bilduk batez ere honen arira hartu zuen erabaki bat 2017an, ez? Eta 2017an guk esan genuen alderdien arteko koalizio utz bat izatetik, ez? Emango genuela jauzi bat nolabaiteko mugimendu politiko zabal bat izatera zergatik, ba jende askorek, bilkide askorek ere hori eskatzen dutelako. Zergatik eskatzen dute hori ere? Ba, ikusten dutelako gaur egunean Euskal Herria Bilduk badituela ere beste bertute batzuk, ez? Alderdietatik haratago doazena, eta ezin daitekeela gaur egun, ba bueno, koalizio huts batetara joan eta koalizio hori egotea nolabait mugatua alderdien kuota hutsetara, ez? Eman behar zaiela paso ere beste era batetako figurei edo figurari, eta hori zen hartutako erabakia, eta ez da EA eta EH Bilduren arteko talka bat, baizik eta da EA barnean dagoen talka bat, eta gero bai Euskal Herria Bildurengan ondorioak dituena. Aurre ikusten duzu kanpoan geratu direnek, beste espresio politikoren bat sortu eta hauteskundera aurkezteko aukera, Zarautzen dimisio eman dutenek esan dutelako bide berriak esploratuko dituztela Umezurtz geratu diren boto emale, abertzale eta sozialdemokratei aukerak eskaintzeko.
Ez dakit eta ez dagokit ere, eh? Osea, zentzu horretan evaluaziorik egitea, ikusiko dugu, ala bada, nik uste dut Euskal Herria Bildu momentu honetan zerrendak egin dituenean, eta ja, nolabait bizka bat aurre kanpaina prestatzen ari garenean, nik herrietan sumatzen dudana da, ja, izugarrizko ilusioa dagoela, jendea gogotsu ari dela, jendeak espektatiba, bueno, nahiko onak ditugula ikusten, aurre ikusten duela, eta gu bizka bat zentzu horretan ari gara ja lanean, eta baditugu gure aurre ikuspen batzuk, eta esan bezala, jendea ilusioz, jendea gogotsu, eta jendea indarrez ere ikusten da, eta hori sumatu da ere herrietan zerrendak egiterako ganez, nik esango nuke aurten ba hartu dugula sorpresa txiki bat zentzu horretan, ez dut esango erraza denik zerrendak egitea, baina igual bai sumatu dugula nola baiteko errastasun bat, eta errastasun hori bai etorri daiteke sumatzen den ilusio hortatik ere, ez? Eta sumatu duzu higadurarik, transizio energetikoaren bidean planteatu diren hainbat azpiegiturek EH Bilduk gidatutako herrietan? Ez higadurarik, eztabaida dago, eta horrek eztabaida sortuko du. Badakigu, bada eztabaida importante bat, ondorio asko dituena, eta ondorio hoiei irtenbidea emanaian, egiten ari garena egin behar da, ez? Eta alegia da, eztabaida eman, jendeari hitza eman, jendearen iritziak kontutan hartu, baina behar edo aurre diagnostiko sendo baten arabera egin beharrekoa, ez? Eta trantsizio energetikoa ez du inor kukatzen egin behar denik, baizik eta kontua da nola egiten den, eta egiten den horrek nolako ondorioak dituen, baina ondorioak alde batetik kaltegarriak izan daitezke, baina beste alde batetik bizka bat mai gainean jarri behar dira ere horrek zer reversio sozial duen, ez? Esarriko diren herrietan edo lurraldeetan, eta eman beharko da, eta gure bokazioa da hori ahalik eta hobekien ematea. Aurten ere, apirilaren 9-rako, aberriegunerako, Iruñerako egin duzue deia, maite dugun herria lelopean, etxipenari aurre egin eta aurrera egiteko, diozue. Burujabetza aspirazioetan, somatzen duzue badagoela etxipena? Bueno, guk badaramagu denbora esaten, behar bada hausi nazionala edo gatazka nazionala, deitu nahi baldin bada, horren inguruan badagoela nolabaiteko apaltze bat, eta guk guste dugu beharrezkoa dela, osea, bulkada berri bat, ez, Euskal Herrian, ez, nazio identitatearen inguruan, eta bizka bat horren baitan, Euskal Herriak izan beharko lukeen autodeterminazio erakoitza eskubidearen inguruan, baina bestalde, garai neoliberal hauetan, eta bizi dugun egoera ezegonkor eta konplexu hauetan kontzepturen bat erdigunean edo leian, ez? Inkluso baldin badago, ez? Eliteen eta herritar sektoren artean hori burujabetzarena da, ez? Eta guk uste dugu zentzu horretan kokatu behar dugula ere erdigunean burujabetzaren kontzeptua. Botere osea burujabetza politikoa behar dugu, baina behar dugu burujabetza materiala, ez? Batez ere ditugun erronka potolo hauei ahalik eta modurik egokienean erantzun alizateko, ez? Eta bizka bat hasierako galderarekin lotuta ere lotuko nuke, ez? Alegia, bagaude epaile konkretu batzuen erabakien menpe, erabakien peskizan, eta horrek nolabait edo zerbait adierazten baldin badu da herri honen burujabetza falta. Dena den, aldarrikapen politiko hortatik harago, urretxik aurre ikusi behar dugu epe laburrean norabide horretan? Urrats politikorik esan nahi dut. Bai, osea, guk uste dugu, edo bueno, beste era batera esan da, Euskal Herria Bildu badabilela nolabaiteko azpi lanean, ez? Bizka bat horretan urratsak ikusi daitezen, eta datorren edo urte honen amaieran segurazki Espainiako hauteskundeak egongo dira, eta nik uste dut bizka bat
indar abertzaleok edo erabakitze eskubidearen inguruan bat egiten dugunok, pixka bat agertoki horren aurreikuspen bat egin beharko genukeela eta hortik zabalduko den epeari begira ere gutxieneko adostasun batzuk behintzate lortu beharko genituzkeela. Badago hortarako sukalde lana momentu hontan. Bueno, badaude, ba bueno, nik esango nuke momentuz eskualde lana baino, ba bueno, nolabait ez dakit nola esan, temperatura hartze, ez? Saiakera batzuk, baina bai egon behar da zentzu horretan adostasun bat eta ikusi nola abordatzen dugun, ba bueno, ez legealdi horrek eman dezakena, bai eskenatoki batean zein beste eskenatokian, ez? Ni gustu dut momentu honetan bi hipotesi aurre ikusi daitezkela edo bagoaz halako momentu honetan indarrean dagoen antzeko gobernu batetara edo bagoaz ja eskuinak eta ultraeskuinak ez, eratutako gobernu batetara. Orduan, bi hipotesien aurrean nola kokatzen dugu auzi hau, ez? Unai Urruzuno, eskerrik asko gaur euskadi irratira etortzeagatik. Bueno, zuei, eta nahi duzuen arte. 9 Joberri dira.